Zer modu zaudete, lan egiteko pres, venga ba. Hemen daukagu, Merkurio planetan, bai, ematen digute zein den bere erradioa eta zein den bere gravitatearen balioa gainazalean, 3,7 Newton kilogramoko eta erradio horren beste. Esan behar dizuet, ariketa hau dela oso antzekoa ariketa ebatziak 2rekin eta 25rekin. Hauetako bat egiten dizuet dela hau eta gero besteak zuek. Orduan, G, aipatzen digute distantzia eta gravitate intentsitatearen balioa. Orduan, ze aplikatu behar dugu? Aplikatu behar dugu G lortzeko, berez da Newtonen gravitazio unibertsalaren legea, unitate masari aplikatuta definitzen dugu intentsitatea. Orduan, definitzen da modu honetan, GUL badakizue gravitazioaren unibertsalaren legea, eta orduan, intentsitatearen moduloa G izango da konstantea bider eremua sortzen duenaren masa M zati R karratu. Hemen eman digutena da GR eta eman digute R. Eta eskatzen digutena da kalkulatzea zein den batezbesteko dentsitatea. Orduan, masa dentsitatearekin lotuta dago, baina ez zuzenean. Nola definitzen da dentsitatea? Masa zati volumena, gogoratu esferaren volumena dela laueren pi R kubo, orduan, hemen 3 gora eraman da 3M zati lau pi R kubo, hemendik M kanporatu dezakegu, izango da lau pi R kubo bider D dentsitatea zati 3, eta balio hau ona ekartzen dugu. Modu honetan, gelditzen zaigu hau. Hemen distantzia hauek R karratu eta R kubo, zeren da volumenean daukagun distantzia hau, izango da planetarena R kubo. Simplifikatzen ditugu eta horrela daukagu dentsitatea, izango dela 3 bider gainazalean daukagu eremuaren intentsitatea, zati G konstante unibertsala lau pi R. Modu honetan, aplikatzen dugu guzti hau, dana ezagutzen dugunez, bai? Horrela, lortzen dugu 5.927 kilogramo metro kubikoko. Hau da, Merkurioren dentsitatea. Gogoratu esferaren volumena eta olako ariketak nun agertzen dira dentsitatea, planetaren dentsitatea eta hori oso tipikoak dira, bale? Hori, edozein zalantza baldin badaukazue mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!